Euskal Herriko pertsonaia mitologikoak. Mari. Baditu beste izen batzuk ere. Nafarroako eskualdean, Mariburute Udaben eta Marimur leitzan. Bizkaian, Mariurraka Abadiñon eta Maruburrika Garain eta Berritzen. Gipuzkoan, Anpotoko Dama Zarautzen, Muruko Damea Ataunen eta Aketegiko Sorgina Zegaman. Zuberoan Santengrazia aldean, Bideko Emazte Xuria deitzen diote, eta Nafarroa beheran Bidarrainen Arpeko Zaindua. Euskal mitologiako jeinu garrantzitsuena da Mari, beste jeinu guztien buruzagia edo nagusia. Lurraren personifikazio andrazko honek, Jangoiko zerutiarrak iritsi aurretiko herri matriarkalek gurtzen zituzten mito lurtarren zantzuak ditu. Naturaren eta beronen osagai guztien erregina da. Argi dagoela ematen du pertsonaia hau, kristautasuna gure herrira iritsi aurrekoa dela eta aspaldiko euskaldunentzat jainkosa maila izango zuela. Mariren ezaugarria kontuan izan da, badirudi Europako mitologia zaharreko jainkosa batzuekin izan dezakela zerikusia. Besteak beste, Greziaren Pertsefonerekin, Erromatarren Proserpinarekin edota Eslaviaren Mati Zemilia ama lurrarekin. Izen ugari hartu izan ditu, baina zaharrena Mari dela ematen du, eta askotan agertzen den lekuaren izena eramaten du alboan. Txindokiko Mari, Anbotoko Mari, Mari Muruko. Ez dirudi Maria Kristau deituraren laburdura denik bere izena. Aldiz, ematen du, Euskal mitologiako beste pertsonaia zahar batzuekin, Mairirekin, Maiderekin eta Maindirerekin duela zerrikusia. Justiziaren jainkosa dugu Mari, zintzotasunaren defendatzaile eta injustizien aurrean zorrotz jokatzen duena. Jeinu honek, gezurra, lapurreta, emandako hitza ez betetzea, pertsonenganako errespetu eza eta arrokeria arboiatzen ditu. Aldiz, besteenganako laguntasuna saritzen du. Harengan sinesten dutenei laguntza eta opariak ematen dizkie. Aldiz, sinesten ez dutenak zigortu egiten ditu. Lapurrei lapurtu dutenak entzen die eta arrokeria erabili duenari zertaz harrotu den ura kentzen dio. Naturaren indarra irudikatzen du eta bere botere ahaltsuarekin naturako indarren arteko oreka mantentzen du. Naturaren erregina da eta Mari hurbil denean ekaitza etortzen da. Leku askotan joaten ziren Marirengana kaskabarra usatzeko eskatzera. Horretarako, haren aitzulo sarreran, meza ospatzen omen zuen herriko apaizak. Horrek adierazten du, herriak kristautasuna bereganatu ondoren ere, ez zela desagertu Marirenganako sinesmena. Askotan, dotore jantzitako emakume eder baten itxuran agertzen zaigu. Durangon, eskuetan urrezko jauregi bat duela, amezketan, lau zaldik daramaten gurdi baten gainean zerua zeharkatzen ikusi izan dute. Oñatin, ahari baten gainean. Animalia itxuran, zuzko igitei itxuran, haizebolada itxuran edo odei naiz ostadar itxuran ere azaltzen da zenbait lekutako elezaharretan. Bere aitzuluko sarreran, ondoan ahari bat duela ere agertzen da, hori baita bere animalia kutxuna.
Anbotoko kobazulo aurrean, ahariaren adarrean urrezko harimataza bat biltzen ere ikusi izan dute. Mari pertsonaia mitologiko lurtarra den heinean, lurrazpian bizi da eta haitzuloetatik naiz osinetatik kanporatzen da. Leku askotan ikusi izan da, baina zulo entzunenak hauek dira. Baltzola Diman, Supelaur Orozkonetan Boton, Atxorrotx Eskoriatzan Zaldiaranen eta Aketegin, Agamonda Ataunen, Murumendi Behasainen, Marizulo Amezketan, Akelarre Zugarramurdin, Lezia Saran, eta beste hainbat. Norbait Mariren bizilekura sartu ezkero, zigortu egiten du. Eta haren baimenarekin norbait hurbiltzen bazaio, beti ika hitz egin behar dio. Ez da inoiz ere eseri behar haren aurrean, eta ez zaio inoiz bizkarra eman behar Mariri. Mariren senarra, maju jeinua dela kontatzen dute oinatin. Aldiz, Goierriko elezaharrek sugar dela esaten dute. Bere semeak Mikelatx eta Atarrabi jeinuak omen dira. Amezketan kontatzen zutenez, omen ziren 7 urte Mari txindokiko bere aitzulotik desagertu zela. Baina zaldi bat zeruan egan ikusi zutenean eta izugarrizko euri jasa hasi zuenean, herritarrak berehala konturatu ziren Mari bueltatu zela. Marizulo kobazuloa zuen bizileku eta urrez estalia zuen. Dena urrezkoa omen zen barruan, altzariak ere bai. Behin batean, asteak euritan egon ondoren, atertu eta lainoak urruntzen ari zirenean, txindokiri laino txapela gelditu zitzaion tontorrean. Orduan ohartu ziren Marik labea piztu zuela. Goiz batean, Katxalin izenekon eskakazte amezketar bat joan zen mendira hartaldearekin eta egun guztian ardiak larrean eduki ondoren, hartaldea biltzen hasi zen. Kontatu zituenean, bat falta zitzaiola konturatu zen. Hartaldearen jabeak egingo zionaren beldur, mendian gora abiatu zen falta zitzaion ardiaren bila. Batek baino gehiagok esana zion Mari txindokin zenean ez gerturatzeko inguru haietara, baina ardi galdua topatu beharra zeukan. Aurrerago joan zenean, haranon, ardia aitzulo baten sarreran aurkitu zuen, eta bere ondoan, Andre eder eta galai bat ikusi zuen, sekule ikusi ez zuen bezalako dama. Mari zen. Marik, nor zen eta zein familitakoa zen galdetu zion eskatxari. Honek, Katxalin zela bere izena esan zion, eta ez zuela familiarik, ardiaiek herriko jaun batenak zirela. Orduan, Marik berarekin bizitzen gelditzeko proposamena egin zion, eta 7 urte berari laguntzen egoten bazen, aberatsa egingo zuela agindu zion. Horrela ba, Katxalin Marizuloko damari laguntzen gelditu zen, eta 7 urte haietan asko ikasi zuen eskatxak. Haria egiten, ogia egiten, landaren ezaugarri magikoak ezagutzen, aberen hizkera ulertzen, eta beste hainbat zereginetan. Baina dida batean pasatu ziren urteak, eta garaia iritsi zenean, honela esan zion Marik. Katxalin, ondo bete duzu zure hitza, zintzo lagundu didazu, eta esanekoa izan zara. Nik joan egin behar dut eta aberatsa egingo zintudala agindu nizunez, tori. Marik ikatz puska handi bat eman zion. Harrituta gelditu zen neska gaztea, baina ez zen ausartu ezer esaten. Aitzulotik atera zenean, urre distiratsu bihurtu zen ikatza. Neska, pozaren pozez jaitsi zen herrira, etxea eta hartaldea erosi zituen, eta inoren aginduetara egon beharrik gabe bizi izan zen zoriontsu gure Katxalin.